Emakumezkoen Euskal Ligan dagoen Goierrigorri taldeak 1-4 galdu zuen larunbatean Loinazen Tolosaren aurka. Koldo Zalduaren neskak banako berdinketarekin iritsi ziren atsedenaldira, baina bigarren zatian amore eman behar izan zuten Tolosarren jokoaren aurka. Talde goierritarrak 2 porrot jarraian daramatza. Ondo hasi gea itxuran, gaina aurretik jarri gea bat utxetekokin, baina urrengo jokaldin erditik atea eta ja enpatago indigue. Taldek ez du jakin, horri buelta ematen, jarrera on horrekin jarraitzen, eta horrek kontra indigu, eta azkenen 1-3kokin etxagoaz, eta zere bautuz ikasi entatio. Eta azkenen ez du jakin gure jokun mantentzen, ez du asma behaien joku defenditzen, eta azkenen dana kontran etorrizako. Ondo utzi dugu hasiera baten, baina argi da, lineakin nun jarri atzekaldeko linea ez dugu asmau, baina txiki azkenen detaile batzu die, baina detaileek markatzen du azkenen futbolen azkeneko emaitza, eta detaile horietan faia hogin dugu, eta azkenen badakigu emaitza zein den. Tolosarrak beti izan die talde fuerte bat, kontutan eduki beharreko talde bat liga hontan, bere urte txarra auki zuen jaitsi ziena, baina urrengon bueltan ziren. Eta beti lana ondo egin du bekaldeko kategoritatik hasita, eta hori nota egiten dagoen goiko taldean. Pare batek hola itxurako galde india orten realea, baina alare maila mantentzen du, gora neongo dan ekipoa da. Eta gure bai gora neongo geha, baina argi dau burruka guardan liga badala, ez da ezer esan da lehenengo partidun, eta bukaeraino burruka guarreko gauza da, bere hortan jarraituko. Hortengo denboraldia berezi da, ze lehenengo B maila sortzen da lehenengo eta segundako mailan arten. Eta aukera ematen digu horrek, gure ligatik igoko ote dien edo ez, eta aukera hori aurreur neukita, urtero berez bakarra igotzen da, baina aurten izan daik urtea bat baino gehiago igotzen dana, eta hortan egon nahi da, horrek urten 5. posizioa lortu genduen, aurten erronka horri beste buelta bat eman nahi dio, 5. baino gehiago lortu, baina urtea luzea da eta helburu argi daukeu guain lan itxatokatzea. Urtatorrena igo berri baten kontra daukeu, azkoitiko taldean aurka, anaitasunan aurka, baina azkenen liga hontan igo berri izan edo ez, urtez urte ezberdine da, urtez urte borroka guarra gauza da, eta ez du ezer esan nahi igo berri dana, burrukatu inbarko eu, argi dau emaitzan baten bilago atzela, berri ze buelta batea bi aldiz galdu deu segidan, lehenengo irazik endun, baina nahi deuna da arratxa berrize hartu, berriz irabazi eta emaitza honak lortzen hasten gehan berrize.